Egunon, atzoko egun jendetsuari Bilbon jarri zion ginga korrikak. Milaka eta milaka pertsona batu ziren Bizkaiko hiriburuan. Berriako kideek ere egin zuten korrika Bilbon 1601 kilometroan. Bizkaia ezkerraldean igaro du gaua korrikak Barakaldo, Santurtzi eta Portugalete inguruan. Eguzkia ateratzerako Uribe kostan zen korrika eta handik naiz Uribe Butroetik igaroko du goiza. Busturi aldean izango da eguerditik aurrera eta eguna bukatzeko Lea Artibaira helduko da. Gero eta gutxiago falta da Donostiara iristeko. Ekin eta egin korrika. Egunon!